eta 50 metro egin beharko dituzte igerilariek. Al darle al segundo me va a dar la diferencia, entonces apunta a la Venga, se enoja, chico. Tanto y más. Sí, eso es, al segundo le pones el tiempo y la diferencia como me va a dar enseguida. Usurbildik igeri Andoni Labaka eta hori jotik, etxetik bertatik, Adriana Kanpoi. Maider Gaztañaga omen da aurretik, hemen esan denan lehenengo froga honekin. Tolosarra, Maider Gaztañaga aurretik. Zazpiren eta borraketan seguru gabiltzala. Bukatu da Tolosarra aurretik. Bi, hasi da, Tolosa eta Usurbil eta Tolosa. Hor da Usurbiltara ere, animatu ditzagun gure kirolarik. Tolosarra, gehiago behar ditugu Iñaki, Usurbilarra.